Leire Bilbaoren eta Maite Mutuberriaren liburu horren pixka eta aurkezpena eginez esan. Esango nuke liburu, ez dakit liburu berezia danak dira, bereziak nik lehenengo aldiz irakurtzen hasi nintzenean Italo Calvinoren El Barón Rampante liburura, ez dakit euskaraz itzulpenik egina dagoen, Cosimo Baroiaren historia hori gogorarazi zidan, ez dakit ezagutzen dezuen novela hura, zuhaitzetara igo eta handik jetxi nahi ez eta bere bizitza zuhaitzen artean ematen duen personaje da eleberriko protagonista eta kasu honetan ere horrela hasten da novela Lukas izeneko personajeak esaten du ez dela jetxiko pikondotik eta hortik bere ilobari Martinari kontatu dizkio hainbat eta hainbat istorio eta beraien arteko harremanaz eta egunerokotasun horretaz hitz egiten da liburuan, baina pixka bat ere badago atzean beste irakurketa bat momentu batean gerrak eztanda egingo du, gerra bat izango da historia honetan eta Martinaren aita gerrara joan beharko du eta Lukas zuhaitzen gainean bizidan osaba hau berean jarraituko du eta gerrara ez dela joango aldarrikatuko du eta pixka bat badago irakurketa bat bi personaje horien arteko dikotomia hori bakoitzak hartzen duen erabakiaren zergatiaz eta hitz egiten da. Beraz, fantasiaz eta irudimenez betetako testu bada, baina pentsarazi nahi zuen historia bat ere badago atzetik. Leireko duen estilo zaindu eta dotoreaz dago idatzia, esan bezala zenbait baloren transmisioa ere egin nahi da, eta nik azpimarratuko nuke ez bakarrik aurrentzat, beti esaten duen bezala literaturaren atzean askotan historio ederrak eta ze pentsa ematen dutenak izaten dira, eta helduagoek ere irakurtzeko moduko testua dela. Maite Mutuberriak ilustratu du Ipuia, eta berak nik uste dut testua zaratago bere estilo poetiko eta irudimentsuarekin pixka bat sugerentziz eta bestelako mundu batera ematen gaituela bere marrazki berezi horien bitartez. Eta hauxe da pixka bat Ipui eta historia honen historia, esango dugu. Eta bigarren liburua Maribel Aiertza eta Jokin Mitxelenak egineko Armi Armak Karepentean da, hemen ez dago egineak. Eta, oso bestelako historia da, hala ere, beti bezala Ipuiak ondo pasatzeko funtzioa dute nik uste lehenengo eta behin, baina baita ere ze ikasi ematen dute eta ze pentsatua ere bai.